Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bai, gaur bere bagatoz dakizuen moduan hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan izaten gara hemen Eusko ikaskuntzaren bidezko gaiek jorratzeko eta zeuenganaino bideratzeko. Gonbidatu bat baino gehiago izan ohi dugu hemen gebrean, eta gaur behalantxe izango da. Gero eta urrago daukagu Euskararen nazioarteko eguna, eta berau dugu gaur ardatz. Horretarako Ainara Iraetagaz eta Xabier Paiagaz egingo dugu berba. Eta azteko geure artean da Ainara Iraeta, Eusko ikaskuntzako gazteria zaileko arduraduna. Ainara, ondo etorri? Eskerrik asko. Zelan zagoz? Osongi. Ondo eta lanpetuta ganeraz, atarian esan dugunez, badator Euskararen nazioarteko eguna, berau abenduaren 3 ospatuko dugu, eta hitzordu garrantzitsua da, zalantza barik Eusko ikaskuntzak bere urterik urte prestatzen dago aparteko egitaraua, Ainara, 1949 urtea eskero, ezta? Bai, alaxe da. Eusko ikaskuntzak antolatu zuen lehenengo aldiz, Euskararen nazioarteko eguna 1949 urtean, eta duela 2 urte, 2005an berriro ekin zion Euskararen aldeko mezua zabaltzeari. Eta aurten beraz, 3. urtez ospatzeragoaz Euskararen nazioarteko eguna. Aurtengoa apartekoa da. Berau zelan datorren aitatuko dugu hurrengo, bertsoen bidez zabaldu gura da aurtengo mezua. Bai, alaxe da. Eusko ikaskuntzak urtero ekimen bat jartzen du abian Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko, eta urtengoan gazteekin eta gazteentzat egin nahi izan dugu nolabait festa hau. Horretarako 5 bertsolari gazterekin bideo bat grabatu dugu, eta bertsolari gazteak izenburupean Uxue Alberdiren, Xabier Paiaren, Oiane Perearen, Sustrai Kolinaren eta Jose Juan Zubieta Etxaberen bertsoak jaso ditugu. Bakoitzak 2 bertso bota ditu, nolabait Euskara gaurkotasuneko gaiekin lotuz. Orduan Uxue Alberdiren kasuan adibidez, Euskara bitartez mundura izan da landu duen gaia, Sustrai Kolinak aldiz Euskara eguneroko bizitzan, Xabier Paiak Euskara eta immigrazioa, Oiane Pereak Euskara ondare bezala, ondare gisa, eta Etxabek Euskara eta gazteak. Horrexek dira bertsoak, esan dugun moduan, 5 bertsolari. Eta segurutik egongo dira Ainara geure entzuleak esaten, eta zelan entzun geinkez bertsoak, bai, gero aitatuko dugu Durangoko kafe antzokian izango dan ekitaldia, baina internet bere tresna baliogarria da. Eusko Sare, Eusko Media esate baterako kontsulta gai dira. Bai, Eusko ikaskuntza Euskararen nazioarteko egunean eta egun hau ospatzeko ez da kalera ateratzen, baizik eta nolabait bere nazioarteko eguna izanik eta ospakizuna mundu guztira eratu nahian teknologia berriak erabiltzen ditugu, eta horregatik internet bidez indarra dugunez, gure webguneetan jarri ditugu bai bertsoak itzulita lau hizkuntzetara, testuak, eta bertsolarien bideoak ere bai. Orduan ikusgai daude 3 bikoitza euskogidoiaikaskuntza.org helbidean, baita 3 bikoitza euskomedia.org helbidean, eta azkenik 3 bikoitza euskosare.org 3 helbide horietan. Ainara, eretxia bere ondo etorria da, ezta? Bai, hala da,
aldi berean, bueno, gure nahia da jendeak bertso hauek entzun eta ikusi ostean bere iritzia ematea, eta Euskararen nazioarteko egun honetan nahi duenak ere bere atxikimendua eman dezala. Orduan horretarako webgune hauek ere erabiltzen ditugu Euskal Ikaskuntzan, eta aldi berean aipatu nahi dut Wall Street Journaleko artikulu famatsu hori dala eta Euskal Ikaskuntzak ere bere erantzuna eman nahi dio, eta horretarako guk jarri dugu Euskal Herrian egiten dugunok zertarako erabiltzen dugun testu labur bat, eta nahi duenak ere horri bere atxikimendua eman diezaioke. Eta azkenik testu hori eta horren atxikimendu guztiak Wall Street Journalera bidaltzea da gure nahia. Hori da, famadu eginda artikulua eta erantzunak be ugari beste bat Eusko Ikaskuntzaren azalantza barik. Eta ene saria gaz jarraituta, hau da Euskararen nazioarteko eguneko saria gaz jarraituta, esango dugu, urterik urte emoten dela, eta ezin ezera aurreratu, ez da, abentuaren 3an jakingo dugun ordan saritua. Hori da, oraindik ezin dugu izenik eman, ez dakigu oraindik norri izango den saritua, baina Euskal Ikaskuntzak ene saria jarri zuen martxan ere, batez ere Euskararen laguntzan nabarmendu den Euskal Herritik kanpoko erakunde bat saritzeko. Hori da. Lehen esan dugu Durangoko kafe antzokian aparteko ekitaldia izango dela, kasu honetan hau abenduaren 8an izango da, ezta? Bai, alaxe da. Aurten gazte zuzendu nahi dugunez, batez ere, eta bertsolari gazte hauen laguntza izan dugunez honetarako Durangoko kafe antzokian eta Durangoko azokarekin bat eginez, ekitaldi bat antolatu dugu, abenduaren 8an eguerdiko 12etan. Bertso trama bat egiteko egingo dugu, baina oraindik ezin dizuet kontatu sekretua baita. Sekretuak ondo gorde behar dira. Hori da. Hori. Abenduaren 8an eguerdiko 12etan 5 bertsolari bertan izango dira. Ainara hauxe da batez bere Euskararen nazioarteko egunaz esan genkena, ezta? Bai, horixe da. Nik bukatzeko esan nahiko nizueke gonbidatu nahiko zintuzketanok parte hartzera, bai bideoak internet bidez ikusteko, bai atxikimenduak eta iritziak emateko, eta noski Durangora gerturatzen den guztio kongietorriak izango zarete abenduaren 8an kafe antzokian. Eskertzen da gonbidapen hori. Ainara, mila esker geurean egotea gaitik, orain bertsoak entzuteko sasoia da, baina zeuri Eusko Ikaskuntzako gazteria azaleko arduraduna Ainara Ira, eta mila esker dana gaitik. Mila esker zuei. Iragarritako moduan, Xavier Paiaren txandea da oraingoan
Eta zelan datorren? Bertsoz. Mundua ez da inoiz gelditzen, beti mugi eta mugi. Bere gaineko oinazarnen, ispilu eta irudi. Erreka batek bere izen du, mundua eta mundu bi. Igerian joan zintezke, eta uretan isuri. Baina hizkuntzak batzen ditu, mutur bi, ezker eskubi. Utzi euskarari izaten, zure bide eta zubi. Zure bide eta zubi. Bertzotan, Xabier Paia geure artean da. Ondo etorri. Zelan gabiz? Edartuta zeu. Ondo be bai. Ondo. Eta euskaren nazio arteko egunerako prest ez da, Xabier? Bai, hori da, bai. Ospakizun politia izeten da, gauza pilo bat egiten da egun horretan euskaran ganean, eta bai, hortarako beti prest. Getxotik mundura kasu honetan, Bizkaiko 2006ko txapelduna, itzultzailea, bikoizlaria, ikerlari eta irakasle lanetan dabilen orain, Xabierrek ez da bila aurkezpenik behar, baina bai merezi, ezta? Esandakoa, Xabier, euskararen nazio arteko egunagaz bat egin dazatoz, eta entzun dugu, zeure lehenengo bertsoa bi osatu josi dozuz, eta hemen makinatxu bat gai, euskara eta immigrazioa eskutik datoz kasu honetan. Bai, hori da, ez da hau berez neure ekimena izan, eusko ikaskuntzak bultzatu eban lez, 5 bertsolari gaz berba egin eban, 5 bertsolari gazte gure bezan, euskaran nazio arteko egunerako, eurek erabakitako gai batzuen ganean, hori, bertsoak jartzeko edo bertsoak kantetako horrek grabeu, eta horregaz bideo bat egiteko, eta orduan 5 gai egon zidan maiganean eta neuri egokitu jatan euskera eta immigrazioan ganeko bertso parea osatzea eta, holantzik egin eban, ganera egokitu jaten bertsoan, irratian hori ez da ikusten bideoan ostera bai, bertsoak hori Portugalet eta Getxo arteko Bizkaiko zubian kantene bazan. Eta horregatik azpimarratzen dut errekaren garrantzi hori edo zubiarena, bai bertsotan esaten ebana eta begi ekaz ikusten zana be, ustartzeko eta ideia hori izeteko. Immigrazioa eta euskara etzaiak edo eskuti joan behar daben lagunak, itauntza behiaia? Bai, egi esan emoten dau edo itauna bera egiten dugunean emoten dau zalantza pizten dugula eta ezakigula edo zano arraroa dela azken batean emoten dauelako geugere buruari izaten deutzagu ameko eri espadeutzagu askotan exigiduten edo eskatzen euskera ikasteko zelan behartuko dugu kanpotik datorren bat euskera ikastera, ez? Baina nik pentsetan dut badala garaia ikuspegi hori aldatzen hasteko. Beti pentsetan dugu edo beti emon izen dau eta hori nik uste dut hamarkadak atzera indazen baita hamarkada orduan sortutako ideia dela, euskara zama bat dela edo lotzagarri kontu betala, edo lotzatzeko motibo ebe izen da, euskara ezaguela beste hizkuntzen pare, eta horrek mito danak urteetan Euskal Herrian bizi izen dire, baina nik uste dut, gaur egun ja nahiko frogatute dauela hori ez dela egia, euskara bizi da edozein arlotan, munduan beste edozein hizkuntzak daukazan esparru danak daukoz gaur egun euskerak, txikiago edo handiago, baina kontua da bere presentziak frogatzen dauela bere erabilgarritasuna. Eta orduan nik pentsetan dut, abia puntu hori hartuta, da ikusita ja frogatuta empirikoki euskereak emon leikela beste idozein hizkuntzak beste bere inguruan, pentsatu beharko edo hartu beharko geunkera abia puntua da inmigranteri, etorkineri esatea oso ondo dauela, etorri dire eta aukera dau hemen eurak euren hizkuntza mantendu tabarrak egin, baina
euskara izen leitekela eurentzat integretako asko tresna hobea. Euskal inguruetan edo euskal taldeak edo komunidadeak dauden inguruetan argi dago eta nabarmena izen da, euskara ikasten da bela askotan, Markina inguruan, Lehartibain eta, bueno, hainbat lekutan badauz, kanpotik etorritakoak eta euskeraz elegante eta edartu egiten da benak. Hori dela transmitidu beharreko ideia. Adibiderik argienak kostaldeko herriak ditugu ez da, azalaren kolorea, euren kulturea kontutan edo aintzat hartu barik, euskeraz egiten dabe polito eta batzuk behin ikasten dabe euskaraz, ez da etorkinek? Joi da, eta, bueno, neupen asko azpimarratzen dut ideia hori esaterako badago Araban neskato bat Legution bertso eskolan dabilena, eta ganera Arabako bertsolari txapelduna dela, beran kategorian, eta, bueno, neskato hau Zaharar jatorrikoa da, handik etorria, eta arabiera berbaiten dau, eta gero bertzotan egiten daube bai, eta bertzoak balio deutzo Legutioko parte sentituteko, bueno, bera pentsetan dut betidanik edo bizizen dela Legution, baina askotan inguruak naiz eta betidanik hor bizi beste edo ezbardin ikusten dau, ez? Eta edo ikusleike. Eta kasu horretan bertzoak balio izen deutzo integrazio tresna izateko. Eta nik uste dut azken batean integrazioak hori dakarrela, dala inguruan zer egiten dan, horra egokitu hori ikusi, eta gero ikusi bardana da, sokatira horretan, ze puntura arte itxiko deutzagun, gure hizkuntzari edo gure nortasunari, gure duintasunari, edo zelan esan, etorkinenaz, baina nia ezagin honik nator, eta hori jagon gure dut, baina aldi berean ameko parte behizen gurot. Halako zer bat izen bida sokatira horretan teinka jarri eta jokoan jartzen dana, ez? Eta nik uste dut hori, kostaldeko herrietan aproba nabarmenak dauzela. Zelan euskara ikasten daben, euskara egiten daben, edozein herritakoak diran pertsonak, eta uste dut, kostaldeko herri horretatik kanpo, hori espaldin bada jasoten izaten da, ematen dauelako hain euskal herri ez diren lekuak direla. Edo, moten dauela, bai, horren euskaldunak ez diren giroetan, justifikatuago dago pertsona horrek euskaraz ez egitea, karo, azikeran esaten eban lez, bertako epe askotan ez abelako ikasten, eta orduan errazara pentsatea, bertakoak ez padau egiten, ze aziko naz niamena legintzen. Hori da, geure enrola papela be garrantzitsua da. Eta nik ez dakit hori guk sarritan ahalbidetzen dugun hori ikasketa hori. Hombre, egia da ikasketa hori bera bi zentzuetan orain arte etorkinen asuntoan ikuste dut edo gaur egun beholanda bilela oso gauza exotiko lez planteetan da. Geure harridurarako bide beba da eta antolatzen diren taldeak euskaltegietan eta hola, lehengo taldeak beti izaten dire askotan integraziorakoak. Hizkuntza ikasi baino, hizkuntz komunitatearen oinarriak eta ezaugarriak irakasteko taldeak izaten dire, eta gero argi dagoena edo emoten dagoena da, hizkuntzan aurrera pausoak emoten da bezaneri, horreri eskarrak emoten dautzaguz, baina egi esan ez da emoten askorik exigituten deutzegun ipe. Emoten da hori, hau kanpotik etorri da, eta ontze etorri da, eta bastante landeuko ja beharratopetan, eta ez dakiz errin bideu, eta ganera papelak edo ez dakiz eta zerraziko nahiako ni orain ezaten euskera ikasteko, eta ganera euskera zein da jaun ondo, eta justo planteamendua kasi kontrakoa da, euskera ondo ikasten baldin badau, ganerako danak seguro errazago etorriko jako zala. Eta nik uste dut hori txip hori aldatu behar dagula. Bai bertakoak azbe, bai zori, askotan inmigranteago izenleik ez amen betidanik bizi izen direnak, baina euskara ikasten ez abenak. Eta horreri be, eskaini bar deutzaguna da, edo esan bar deutzaguna da, Euskal Herriaren zati bat ez da bizela biziten. Ez da bela sentiduten, ez da bela ikusten Euskal Herrian pasatzen ari dan zati bat, eta euskara ikasten baldin badade, bizitza euneko eunean bizial izango da bela Euskal Herrian.
eta oso erraza da galdera, nork ez da bizigura gehiago. Hori eztabaida luzea litzateke, ez da, inmigrante edo etorkin zer dan guretzako, zelan ulertzen dugun kontzeptu hori. Bertzotan egiteko, sasoia. Badator bertzoa. Lurra bat bakarra da baina, zenbat lur eta lurralde. Lurra zala ez da egiten, bere gainekoen jabe. Lurra norberak egiten du, belar, harri edo are. Lur bakoitza ez berdina da, iragan eta ondare. Euskal Herrira iristen da, etorkin asko alare. Euskal Herrian izatera, sekula iritsi gabe. Sekula iritsi gabe. Hauxe, Xavier Paia, zeuk osatu duzun bigarren bertsoa. Bai, hori da. Horixe da, ez da, hau entzungo dugu, Euskararen nazioarteko eguna bitarteko, eta beste bertsolari batzuk bere badira zeugaz batera, Uxo Alberdi, Sustraiko Lina, Oiane Perea eta Etxabe, danok izango zarie Durangoko kafean zokian abenduaren 8an, ez da? Bai, hori da, bai, horrako edo Euskara nazioarteko egunari eta ospakizun handi horri bukaera amaierea emoteko bertso trama bat antolatuko dugu, hortan neuenaz bertsolari izango, tramagile baino, eta ganerako 4 bertsolariek neure aginduak bete beharko dabez, eta danon artean osatuko dugu hori, ospakizun horri amaierea emoteko azkeneko ekitaldia. Hori da, hori azkenengoa izango da, baina oraindik etorri behetxako egin Euskaren nazioarteko eguna, abenduaren 3an izango dalako hori, baina oraingoz, Xavier Paia, benetan bere eskerrik asko geure artean egotea gaitik. Eskerrik asko zeueri. Alantxe, arraitu. Bai, ondo segitu, agur.
zainoiz gelditzen, beti mugi eta mugi. Bere gaineko oinazarnen, ispilu eta irudi. Erreka batek bere izten du, mundua eta mundu bi. Igerian joan zintezke, eta uretan isuri. Baina hizkuntzak batzen ditu, mutur bi, ezker eskubi. Utzi euskarari izaten, zure bide eta zubi. Zure bide eta zubi. Baguraldetik besterik ez, hauxe izan da dana. Eta dakizuen moduan Eusko Ikaskuntzaren saioak hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan. Ondo izan. Eusko Ikaskuntzaren bidez, hilabetero, gai ugari jorratuko ditugu. Euskarea eta euskal kulturea beti ardatz, ordu biterditatik 3:00 hilabeteroko lehenengo asteetan. Euskarea eta euskal kulturea sakon, sustraietatik harago, Eusko Ikaskuntzakaz.